Bat dimentsioetan jarraitutako argumentua Schrödingeren ekuazioa ateratzeko baita aplikagarria dugu hiru dimentsioetan. Eta hortxe lortu genuen ekuazioa, zera genuen Hamilton-Darren eragilea, bider uin funtzioa, dala berdin IH barra uin funtzioaren teregiko derivatu partziala. Eta hause dugu ere Schrödingeren ekuazioa hiru dimentsioetan. Ze gertatzen da, kasu honetan, daukagun Hamilton-Darren eragilea, diferentea izango dugula. Hamilton-Darra energia zinetikoa gehi energia potentziala dugu. Eta energia zinetikoa gehi energia potentziala. Eta energia zinetikoa dugu pekarratu zati bi m. Orduan, kasu honetan, gehi V energia potentziala. Kasu honetan, aztertu behar dugu zein den pekarratuari dagokion eragila hiru dimentsioetan. Eta hause dugu, minus IH barra gradientea, hau da, birritan aplikatzea. Ze hiru dimentsioetan daukagun momentuaren eragilea hori bera dugulako. Beraz, hause dugu gehi V. Eta, zer esanik ez, V hori printzipioz R posizio vektorearen eta teren funtzioan izango dugu. Beraz, Hamilton-Darren eragilea, ondorengoa dugu, hau dugu, minus H barra karratu zati bi m, beraz, konstante hori berdina geratzen zaigu, eta dugu gradientea biderkadura eskalarra, ze P karratu dugu P biderkadura eskalarra P, gradientea biderkadura eskalarra gradientea. Eta hori bera Laplaziarra dugu. Gehi, energia potentziala R eta teren funtzioan. Beraz, hau dugu Hamilton-Darraren eragilea hiru dimentsioetan. Eta hau sartzen badugu, hementxe daukagun ekuazioa, geratzen zaigu, Schrödingeren ekuazioa hiru dimentsioetan. Beraz, hiru dimentsioetan daukaguna da minus H barra karratu zati bi m, orain ez daukagu uin funtzioen x-eiko derivatu partziala, eta honen ordez daukagu uin funtzioaren Laplaziarra, gehi V bider uin funtzioa, da berdin IH barra uin funtzioaren teregiko derivatu partziala. Eta hau aztertzeko, dimentsio bakar batean erabili genuen prozedura aplikagarria dugu hemen. Hau da, esate baterako, gure energia potentziala denboraren independentea denean, edo beste jarriko dugu, gure energia potentziala orokorrean R eta teren funtzioan aldatu daitekena, bakarrik R-ren funtzioan aldatzen bada, orduan, gure uin funtzioa kasu horretan, nangaria dugu eta jar dezakegu uin funtzioa R eta teren menpean duguna, jar dezakegu zati bat, minuskularekin adierazten duguna, R vektorearekin adierazten dugula, eta beste phi ekarpen bat teren ekarpena duena. Eta hemen, baita jarraitu dezakegu, hortxe jarraitu genuen prozedura berdina, eta atera genezaken zein den bai R-en ekarpenak ematen duenak bete behar duen ekuazioa, eta hori da Hamilton-Darren autofuntzio izatea, eta gero bestaldetik daukagun teren ekarpena ematen duena, hori da konstante bat eber minus I en H barra T. Beraz, orokorrean, egoera geldikorrek daukaten adierazpen orokorra, ikusten zuen ez da dimentsio bakar batean. Atera genuenaren berdina, egoera geldikorrek daukaten adierazpena, da psi n eber minus I en zati H barra T. Eta, hemetik ondoreztatu dezakegu, nola edozein uin funtzio bat jar genezakela hauen kombinazio lineala bezala. Beraz, edozein funtzio bat jar genezaken kombinazio lineala bezala. Orduan, guztia hau ikusten zuenez, dimentsio bakar batean dugunaren berdina dugu. Bakarrik, aldatzen zaiguna, da Schrödingeren ekuazioa duen adierazpen orokorra,
eta zer esanik ez, orai bai, ekuazio diferentziala zailagoa du, 3 dimentsioetan dugulako, eta orduan Hamiltonaren autofuntzioak garatzea eta ateratzea, hori izango dalako gure helburu nagusia, hori nahiko pixka bat zailagoa izango dugulako. Hori da, batez ere, dagoen ezberdintasun nagusia. Baina berriro, kontzeptualki, berdina. Eta errodien ekuazioa garatzerakoan ateratako ondorio nagusiak, berdinak.